Jaski? Oso ondo, zeu? Pozik ez da, izendapena da. Bai. Izendapena jasota diot. Izendapena zerena. Bueno, aurrekoan izan genituen eta gaur gurean dira berriz ere eta aipatu egingo ditut, Luberri ikastetxeko Euskara Batzordeko kideak. Bai. Ez kidea utzatu? Izendatu zaituzte Euskara Batzordeko ohorezko kide. Ni edo zu? Ez zu. Eta ni ez, behin izendatzen hasi da biak eta zu ez Antxon, zergatik eta zizugu barkatzen nekatutak. Ondo. Nola jarri nion izena ikusi zumati nekatutak, eta zaudete hori gure estatutuetan aztertu dugu behin eta berriro eta... Ba, placer bat izango da zuen ohorezko presidenta izatea. Eta ni, Bai! Ohorezko kide, Presidenta ez, Ez flipatu! Ohorezko kide ezan, nik zerbait adierazketekotan, sentitzen dudala, eta nagoela benetan damututak. Datozen lagure lehiakidean, ez pasadara, Lizaro Joseba, Oier Nagore, Iker eta Joseba, berriz ere. Txalo, bat! Berriz ere txaloak eten dituzte, bazar bat hasi dutela, bueno, uste dut hau ez. Damututak, bai. Izar eta Joseba, zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Pozik eta alai? Bai. Bueno, bertxotan, azteko prest? Bai. Bota nahi duzu bat, Joseba? Diot, Ez hain ja... Vale. Oin beste zeregin batzuk dator. Momenturen batean, gorputzak eskatuko balizu, sentituko bazen nuen alako bultzada bat, bota nahi dut bertxo bat. Zuk ez eutxi horri, Eskualtxa eta botako dut. Eskualtxa, gabe? Bale, ba. Zuk bota. Orain? Hala ere... Orain ez. Koreografia daukate. Prestatuta. Mamamiakoa? Hombre. Hori, bueno, azteko datuak eta, 6. saioa gurean, 950 euro. Greziara ailegatu bezala, lur hartzen duzu bezala xe. Ingo duzu koreografia, pausoren bat. Bai. Nola dio, koreografia horrek edo nola da, hobeto esan da. Abiaitik jetxita jarriko gaola. Hola, jarriko gaola postura, nola? Txak, eta... Gero pixkat, Oia, ikusiko outfita dugu. aldatu, jarriko dugu monoa eta dana. Bai, maleta beteko duzue pelikula hartako jantzitegieri erreparatuta. Egazkineko da, desesperat, aber argazkin. Ez da ganak. Haze egaldia, Grezia baino, mamma mia, joder, eta... Horregazki bebote, venga, mamma mia, gebegoak ez Hori da. ba, ondo, pozik. Gituzeko egaldian ere gustora. Bai. Sekreturik ez du, gure saioa zuentzat. Askotan aipatu dugu, etxean bezala arizaretela. Segi hortan, bikote, animo, da zorte hor. Oierretan agora ze moduz? Ondo, bigarren egune, gogoratuko dugu, oier nondi zatoz? Etxarriaren aztik. Eta nagore? Ni dimetik. Oso... Naste borraste politxe dalako, Oierretan nagore? Bueno, nagore bigarren eguna ia hobeto. Bai, ja... Bai, lehenen guedalako sartu eta olako urduritasun batzuk. Oier esan dugu basabiltzila talde baten, eta ez du... Militantzia aipatu da, garatu ezagun hori, bai. Ze taldetan zabiltzie? Ernain. Hasi nahi zauzten militetzen ibaetan, unilen. Eta zu... Eta horrez etu ginen. Bueno, ni hasi nintzen ja... Baina gero bada talde bat, eta talde hortako kide zarete zuek. Atximurka. Bai. Hori azaldu nahi diguzue, pixka bat, zertan den edo? Hori da uniko ibaetako talde Transmari Biboioa. Aurten sortu dana, eta bueno, entxe ondino gabiz arranketan apur. Ekintzak antolatu eta... Pixka denetik, saltxan, ondo? Ondo, oierretan agore daia behin saltxan sartuta, miluzera be, bai. Behin ja saltxatan sartute, miluzera. Zeitentzioarekin oier gaur? Gaur, irezteko intentzioekin. Gaur finaleraino. Gaur finaleraino. Ederto, ongietorri, zue. Animo bikote. Eta ongietorri, Iker eta Joseba, Gabon. Xerik asko. Zamuz? Ondo. Nondik gatoz? Donosti dikan. Antibotik. Nondik? Antibotik. Zer? Ez txalo bero bat, edo? Oso espontánea. Bertako dira. Zenidez apixka bat, ez, Bueno, zupek, Luberriko ikaseak izanak? Ikastola. Hori zen kontua. Hor desberdintasunak eta... Bueno, ikasten aritu zineten ikastolan, gero universitatean ere bai. Iker, zu ari zara? Ni... Bueno, bat hasi... Hasi, utzi. Hasi zenuen ingeniaritza... Utzi nun, eta hasi nun berriz bai. Zein ingeniaritza hasi zenuen? Ja, hostia. Industriala hasi... Irakuriko dizut nahi gozu, Ez que, irutan ibili naiz ja. Irutan? Eta bukatu ez da bat. Baina, oraingo bai. Garrantzitsuena, hastea da. Hoi da. Ez bukatzea, hori, bueno, dena dela. Gustora ari zara? Earki. Bai. Kasle bizimodua pixka luzatzen. Bueno, lanean ja pixate bai, Abaita ere? Bai. Zertan? Tabernan, bueno, claro. Ondo guztua, ez dakat horrenik. Ez tabernatan? Egian, taberna batean. La Estrella.
Juan. Juan. Juan, zerbitzariak merezi duta, noski ba? Egia ez da leku txarra, egia esan, Ez. Tabernetan Ni izan tabernari, izan zara tabernari? Ni bomberen egazitxean, bai? Bai? Barran. Danok. Bueno, kainak eta kalimotxoak, Hortik ez atera. Bueno, zer, Baina ze kainak eta ze kalimotxoak. Ah, bale. Zuei, kafea ateratzen? Bai. Bai, Bai, dinot, giratzeko karneta eta ordaintzeko, da kotxit erosteko. Guaritzen ginen txarangarekin. Oso independentea gaztetarik. Autonomia. Joseba, zer diozu, zu ondo? Oso ondo, bai. Zu irakasle? Bai, Iruñan noain, Burlatan. Ados, ikasi zenuen lehen hezkuntzako gradua? Bai, estiltza, eta ja Iruñan, 3. urtea ja. Begira, ondo ez da? Oso ondo, ja, sentatuta. Donostiatik Iruñera, Iruñetik Donostiara. Ez da martxa txarra. Miluzera nolatan etorri gara, Iker? Ba, ez dakit, betianik komentatu dugu hori, eta kainen artean esan, bai, eta berak pausa bantzura arte. Bai, Joseba izan da pixka bat. Bai, evidentemente. Pintzailetasuna. Horretik itzori marzun, horretik izan marzun, Guazen! hori da. Eta zu izan zinen. Kuadrilak usari, Bai. Kuadrilako lagunak, zemaztarete kuadrilan denera? Ama bost, sei. Beste entzatere pelan polita, diot zuek ona etorri izana. Claro, seguro. Eta, barreratik ikusteko, ea ze egite duten hauek. Ridikulo hori? Hortarako ni nago. Ridikulo egiteko ni nago, beraz ez kompetentziarik egin. Animo bikote. Mila esker. Zorte hon. Entzun! Milosako sakudan ari danok, 25.008 Sono. Honek berezi da dantzaren bat edo, zer, Hori mama miakoak ari ira pentsatzen, Mira, Kristina jotzen. Hone paiako gila martxa ona. Horezko bazkide, azte bada Kristina jotzen zuen jarretu, ez da? Claro. Luberriko Euskara Batzordeko lagunak. Pazuek! Bai. Iker eta Joseba, ez egon nolan? Bueno, Ez egon nolan? negoziatzen jarraitu gara daukagu, Bai. Ez dut horezko esaten baina urgazle edo zerbait edo. Bueno. Iker, Joseba, ze hori begiren hau, sokatira talde baten edo basabiltzia? Ez. Dago zuen posturi, sokatira nozteko? No. Badakizu, ikusi makursi, potokumeak eta tribuaren berbak zeuen esku jartze ditugula. Orduan ez dugu aukeratu zeuen zer. Gu tribuaren berbak. Ondo? Izantzat eta Josebantzat. Ikusi makusi. Ederto? Doierretan agore? Bertxotan. Bertxotan. Okay. Vale. Izan eta Joseba, ondo? Bai. Azteko dagoz? Bai. Puntu pilatzen azteko dagoz? Bai. Hau pazuek, batetik sortzira. Muskerra, zugegorria, dromedarioa, gamelua, koiotea, eskorpioia, saia, arranoa. Arranoa. 8. Zugegorria. 2. Eskorpioia. 6. Zaro. Koiotea. 5. Saia. 7. Muskerra. 1. Gamelua. 4. Dromedario. 3. Aupa! Polita. Musikal bateko estenarako. Gamelua eta dromedarioa elkarren ondo-ondoan jartzearena ze izan da hori. Oso maltzur horre, Bueno. Bueno, talere asmatu, Bai. Eun puntu, bikote oso ondo. Bai, pentsatatu. Zaila. Bueno, pentsatatu. Ez dakeria hor. Oierretan agore, potokumeak eta esan dute. Ai, ama, zeko hau. Ez zarete aritzen zuek atximurka taldean, bertxoka edo bertxotan, puistu ez zarete aritzen. Horrain bai, aukera dukazue. Txirritatxok gaia jarrita, nolabait, eta Zerdino. bere familiako erretratua egin nahi izan omen du bertxonetan. Bueno, ikusiko dugu. Oier, zer hori hasita, Familiako... Bazkarietan. Ondo, gitarrarekin beti... Alai. Bilobak pozik daude... Jolasten. Euskal kantu zarrak... Darrai. Izarren hautsen... Adasketatik. Aire eratuz, iru... Bai? Haure, bota. Alai. Alai? Ta pentsa dut pozaren... Pozez. Sugarrak pizturik... Haure. Jo, eske... Bota. Nahi. Nahi, Ja!
txak, potu bai, eta hausia esan, bertzue Bai. ondo, Bai, bai. ondo jarrita, eta irurekin 20 puntu. No, kontu, argi geratu da, Utzi berretan, danok. Argi geratu da. txirrita, bai, itzein dezaket, iazki, bai. Txandan idea da. Entzun amaitzen egonak. Punto ganatu nahi zenituen, ja. Kostata ezin amaitzu. Gainera gozu orkezle, batzordekide orezkoa, Claro. presidentzia, Claro. gauza asko. Txirritatxoren familian alegia, kantatu zalea direla. Hori argi geratu da. Vale, Ados. vale. Hori esan da, Hori esan. zurea da hitza idazki, nahi duzunean. Eskerrik asko. Bai. Triboren berbak, Iker Joseba zegoen guztokuek aukeratu ezkero? Bai? Edo besteak bat ere ez gustokoak eta Hori da. ondorioz. Gehiago. Ikusiko dugu. Iker zeu hasi, asmatu ala zeu jarraitu eta bestela Joseba zeure gana. Denpora. Puzkerra. Iker. Tarrata da. Zotina. Usina. Puzkerra, Joseba. Tarrata da. Zotina. Txopina. Barrea. Algara. Doministikoa. Zizpurua. Puzkerra. Tarrata da. Zotina. Txopina. Barrea. Algara. Doministikoa. Aupatxa. Puzkerra. Tarrata da. Zotina. Txopina. Barrea. Algara. Doministikoa. Marranga. Ai. Puzkerra. Tarrata da. Zotina. Txopina. Barrea. Algara. Doministikoa. Gugura. Burgura. Puzkerra. Tarrata da. Zotina. Txopina. Barrea. Algara. Doministikoa. Usina. No. Zurrunga. Sartu da. Marranga. Uzina. Kostata. Pazoik domestikoa. Ahí está. Atxuz. Atxuz, ere bai. Urremoan lankideok. Atxuza. Batzordekideok, atxuz. Ontzat eman genezake. Bai. Laurekin berro. Atxuz. Ganea, bai. Bai. Hauek kontra ematea jaten niri. Gainote guzti onartzen dute, baina. Atxuza da, bai, bai, Hori. bai. Izarota Joseba. Ondo, mintziotan. Bai. Bai, ez da. Gogotxu gainera. Bai, Zuen probarik guztokana? gogokonetariko bat. Vale. Finala dastatu dutenetik. Ah, kao. Finalzaleak. Hemen dirurik ez dago, eta. Bai. Hartu lekuan mesedez eta goza, oierretan agore, bestaldean. Lehenbiziko ronda, gozen. Denbora. Idatzi. Zorroz gaiue. Eta, zer da? Arkatza. Arkatzai. Bai. Zorrozu, bai, ondo, bai. Jantzie. Sukaldaria. Bai, eta? Delantala. Amantala, Bai, bai. amantala. Txapela. Txanagorritxu. Otsoa. Bai, Jan. biak, bai. Txanagorritxu eta otsoa. Bai. Ekartzen kanta bat. Txano gorritxo du Ez, izena. amantalan kanta bat. Nau, eta gainera arraki ingurukue da. Amantala zuludakola, zelan da? Bueno, gogoratuko nahi. Bai. Amentalak Ah, eta zulue... hor ikusten da. Bai. Opa! Bai, erdiko. Merienda. Ai, erdiko. A ber, gogoratuko nahi. Dana, kosondo iruroina puntu! Ja, Ni uste dut, presaz, otxoa eta txanagorritxu ziren, eta nagorek, txagorritxu. Txanagorritxu, ospitalea, txagorritxu eta txanagorritxu. Ondo, bikote, Hori da, iziritua hori da. Mantendu hori eta hartu lekua mesedez. Iker eta Joseba bestaldean, igarren erronda. Tibo, bota proposamenak, Bai. Botzen denbora. Piztina, karratu bat. Kartak. Haua, Haua, Krupier. Karta maia. Ez. Zer da? Karta maia, Orokorra. mai jokoa. Bai, hori bai. Vale. Bai? Kajoia, maleta, arropa, Esku. eskua garbitu, Tuberia. Bai, bueno. Fontaneroa. fontanero. Ondo, Iturgina. Iturgina. Ondo. Iturgina. Fontanero, Zo batean txori batek ematen dio janaria beste bat, bez. Zer dira? Bi txori. Bai, eta? Bale, ama txoria umeari ematen janaria. Bai, ez ondo.
Joseba ipuin kontalari dana garrita. Zein da hitz hori, ba? Horita, ikusteko polita, hori, Mokoti mokora, ez? Ederra. Txitxare bat hartu eta... Ederra. Elku? Eingo espageti bateaz? Txorietan, diot. Espageti bateaz, eingo? Espageti bateaz. Ekarri espageti handez, ez? Danak, 70 guazuek! Burua. Egiteke dauzkagu espagetiarena... Amantala kantiga bestia. Dana, amantal gorriak erdian zulua. Amantal gorriak erdian Eta gero? zulua. Handik ikusten zaio. Zer? Garriko. Ez que nahi korratzen. Justu hortxe. Bueno, argituko dugu. segikot pentsatzen. Segi. Gu bitartean saio bingo dugu, Iker eta Joseba hartu lekua. Izar eta Joseba bestaldean. Imintzioak, Indartxu, hapa bikote. Demora. Surfeatzen. Zer da? Surflaria. Bai. Eskalatzaia. Eskalatu... Disiplina? Rekodromoa... Disiplina? Eskalatu... Rock climbing. Ez. Kirola, zein da? Eskalada. Bai. Disiplina dekaratu. Behidatzen eizea. Museoa, pagatu, ordainketa... Bueno. Behidatzeko. Nortzu diren edo, non gauden edo? Saltzaia eta erosten duna o... Bai, eta zertan ari da? Dendako dependientea o... Eta zertan ari da? Ze Erakusten o señalatzen... Konkretuki ari da zertan? laguntzen erosten. Bai. Laguntzen. Vale. Dute... Erto. Exigentzia maila ere bestelakoa da. Ondo. Gero dugu zehazki, eskala da. Mikrokromoa. Noski, gero egia, disiplina esan eta... Disiplina da izan eta Joseba. Rock climbing! Berdina da. Iker Joseba ensaiatzen egon zari, Bai. Ni hori Bai. naiz, Sauda nere froga dago. Abai. Bai, Jode, ba, hori abisatu. Ja, orain. Entzun, Ondo beste betetzen. bat emango dugu igual. ikusi da, Venga, 70 puntu, oso ondo. Hori, orain arte sekula ez du joak esan. Hau nire proba da. Hau nire proba da. Oso ondo. Izero Joseba, eroglifikoak. Bai. Ondo? Bai. Erto, lehenengoa, denpora. Atzo egin zidaten? Epaitegia. Ez. Epaiketa. Ez. Epastea. Astea. Bai? Osatu. Epastea, enplastea. Enpastea. Bai. Hori hobeto, bai. Bai. Letran ikusten dugu musu hori. Musu hori umen izkeran, eta astea daukagu markatuta egotegian, enpastea. Osondo. Vale. Zenbatzen hasiko bagina, enpasteak eta... Batzuk bai. Ez, Joseba, ez dago enpasterik? Nik ere ez. Ez. Kari ez ba, segula, Ez, Jo, basorizonak. Eskerrik asko. Eguneroko lana eta... Ondo. Izero, Joseba, bigarren eroglifikoa denpera. Arratsaldean itxiko dute. Bainu gela. Ez. Hasiko gara, goizen? Ban. Ban, baderantzuna ez zati? Banate. Banatea. Beku ezer da. Atea. Da zer dio? Kuak. Bankua. Bankua. Bale? Iban García, izenduta. Ibani, ban. Eta ateak, eroglifikoetan, kua egiten du. Ban, kua. Bankua. Ondo, Enpasterik ez, puntuak bai? Bai. Eun, ando gainera, oso ondo? Ondo. Oi horretan agore? Para, eroglifiko. Zuentzat? Ondo ez da? Bai. Espero. Bai. Lehenengoa, denpora. Turista hauek dira... A ber? Kro baderantzuna zati. Behien zer? Espeziak. Ez? Ez da. Turistak? Kro? Ikusi dugu noiz eroglifikoetan hasiak dira. Eta ikusten dugu hasi horiek arrak direla. Kroketa, keta ez, kro hasiarrak. Kroaziarrak. Jotan, arrastoari tiraka ere, turistak, kro... Oi erretin jo. Jokita ginen, izan dugu. Hau bezuek, bigarren eroglifikoa denpora. Urrun, ote dago? Ia, zer ikusten da? Uarte. Ez. Zer da, zer ikusten da? Bale, eta aurretik? Atea. Venga. Uate.
Ia? Guante. Atetik hasiko gara. Atea, eken dute ata, dago, ataun. Ataun, herria, ataun. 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 Oh. Oier momentu batean, aserretu ere, bai, esan. Zer da, hau. Lastima, punturik ez? Oh. Animo, dikete. Iker eta Joseba zuen probatik gatoz. Mitxo batik gatoz. Pero elifekuek zer? Hau akaso da Ikerren proba? Ez. Joseba zurea? Ondo ditema dugu bai. Ah, bale. Ondo. Ikusteke dago, zuen auto. Ba, ikusiko dugu. Lehenengo eroglifikoa denpara. Benetan ikusi ditut. Lamiña, lamiak. Lamiak ez? Lamina? Laminak? Bai, plurala? Laminak. Bai? Laminak. Ah, laminak. Bai. Laminak. Laminak, ai, minak. Laminak. Bai. Lamiak, alegia. Abesten dutenak, eta... Bai. Ez lamina... Lamina da, Bai. Euskara batzordeko nirekin egon goi. Ez da hartzaina, hartzaina. Zurekin egon goira, seguru, Ilaski. Bai, Edo zer esaten duzula ere. Hartzaia, ba ez hartzaina da. Arraia, jandut, ba ez arraina da lamina da. Bai, ez da? Txalo, eroa. Ala. Ba, laminak. Lamiak, Joseba bai laminak. Ondo? Pero behin, esan nuen ekatutak behin. Da betiko. Segulago. Bigarren eroglifikoa denpera. Gaur egun ez dira asko ikusten. Kaseteak. Bale, epa! Eteak, bai hau, zer upakarritak izu egiten. Ete zer? Zer esaten du betek limoe bat jaten duenean? Joseba. Mikatza, Mil esker. Oso ondo! Egun puntu ikonde ondo! Oso ondo? Ondo. Miluzeko eskuaren deia darra horrela, batetik bestera. Salto. Ondo? Aurrera! Miluzeko eskua! Hola! Ieba! No! Entzun, zer zazoi? Bai. Ondo, Zarota, Joseba? Deiar horrek merezi duko moi, ima gutxien. Bai. Pozen ba. Txapeldu nutxa izatea... Bai, guzerden zaidezki. Ze telebista saio, epa! Bilakatu digu adimentxuk 3 mosketarietan. Jode, beiro. Estanda bi bazuek miluze edo amaika entzuteko. Guau! Amaika entzuteko. Estanda. Bi bazuek. Han, gamboa eta... Baialean zuzia eta, bai? Bokala? Bokala, Iker Joseba. A. Ondo, Iker. Bigarrena entzun. Eta galdetzen dut, zer hitz estali diogu, berritxarraken biziraun kantuari, Real Atletik Betis, Real Madrid, Hiru Palestina aztu lora, Real Madrid. Gola, Real Madrid gola, Armatido punna, txilotu lotu basketo nun. Ondo, bokala? I. Eta galdetzen dut. zer ote den nau. Ondo, aurrera. Nola esaten diote Italian, kafe bakiari? Badaki, Josebak. Aukerarik eman gabe. Buruz. Macchiato. Bai esan ondo. Macchiato. Ondo. Bokala? O. Italieraz? O. O. Oso ondo. Txapeldu nutxa izatea, ze? Ba, laugarren erronda. Bazen. Adimentxu, beste behin, bertxio bat norena. Danza, danza, musuen ondatzan, notretraneko plazan, danza, danza, harimen balantzan, notretraneko plazan. Izaro. Izaro. Ondo.
Beste estilo da. Bai, ondo. Ban, ondo, Igual Izaro Gabonak eta gero... Western disko bat, Valentzara! Berdin du. Mira, koreografia, ona. Berdin du. Bokala, bikote. Country pizka bat entzun eta zoratu, Zer da, Ia ba. Eta? Berdin du. Txapeldun mutza izatea. Bale, bai. Bai. Ona izan nahi dut, berdin du, zehazki zertan. Esan bai edo ez, oneri. Bai edo ez? Bai, oso no. Ondo! Galdetu dakienari. Bai. Galdetu dakienari. Zorrek idea. Oier nagore, bigarren eskua puntutxo batzuk eta ia komodinare eskuratzen dugun. Begira ze garbia ateratzen zaidan, zorrota da. Ara, hau da mantalaren... Balioko luke. Oier nagore, ze urtetan amaitu zen Baby Boom. Baby Boom! Deiturikoa. Bang, bang! 1994, 74, 94. Oso ondo. Bokala? Ba, galderarekin lotutako musika. Azrael, alde gintzak hortik. Potxokia ez dukiretzat, neuretzat baizik. Una hotxa. Nor zan, potxokitako gizaki maltzurra. Porrael, Gargamel, Andramel, Arturo. Gargamel. Potxokitako bat, Osrael da. Ez. Asmaldutakoa da hori. Bai. Bale. Gargamel da txarra. Bai, baina Osrael izenek horik ez dago. Ados. Bokala? Ikaratu inzara? Bai. Potxoki genozida, Oier nagore beste galdera bat. Nola du izen argazkiko dorreak? Babel, Pisa, Urgul, Zubiaur. Babel. Zerto. Eta beste bokal bat? Ondo ari zarete, Beste bat? Oier nagore. Entzun. Eperrak aritzan kanta, zakurra zaunka, teilatu gorriari dario, negarreta odol tanta. Baitz bat estali dugu. Espainiako etxeko, eizeko, auzoko. Etxeko. Rebotea. Eizeko. Eizeko zakurra zaunka, teilatu gorriari dario, negarreta odol tanta. Muta bestia hau, Ederra daue. Estatuko neskatxaren koplak. Jo, bokala? Bueno, bai, bale. Ez duzu behar? Bai, bokala. Bai, bokala. Ez, bai, txon. O edo U. Ondo zabete? Oso da. Bai, bokal bat, mesedez? U. Begira, ze garbia. Bale. Joseba, zer? Bai. Naiz eta ur zikina edan, txiza beti gardena. Beti. Beti, Ondo? Ondo! Komodina batzen. Eta da, metaforaren bat edo. Bai, beti ez. Bai, txize garbizena seinale ona. Ez da? Zuek zer moduz, hortan? Osasunarena, dinot. Egun arabera. Bai. Taberna lanean. Zikintzen du horren pizka. Bat zuretzat bestea, Ikerta Joseba, hirugarren eskua. Inorren enteratzen ez emitartean, asko maite dugu elkar. Epa! Nola du izena prismaz edo ispiluz osaturiko irudiko tresnak? Teleskopio, periskopio, oszilloskopio edo fonendoskopio. Periskopio. Bai, ez da. Frekontzietan eta. Bokala? Horrela, entzun. Egaka, Kaliforniara, Egaka, Katalinoa, Kaliforniara. Hau irratian guretzat, ere zerki bat, Maravilla. Ze kiloretan zen ezaguna, entzun berri dugun, Panpiladux handia. Segan, aizkoran, pilotan, saskibaloian. Pampi? Aizkora. Sego. Oier nagore. Pilota. Mila esker.
Pilotaria. Bai. Bokala? Iker eta Joseba? Ze futbol talderekin lotuko zenuke? Irudia. Ondo. Atletik, Reala, Osasuna, Alabez. Induk, bai. Erreparatu ondo, zer? Talde bat? Alabez. Babazorroa? Claro, bai. Hori zen, Bai. Bokala? Bokala? I. Eta? Aurrera, ez da? Bai? Nola du izena entzun dugun taldeak? Daft Punk. Daft Punk. Norekin batera kantu honetan? Beste bat. Pharrell Williams. Ondo, beste bat ere izan zitekeen, ondo? Bokala? Beste bat. Inorren enteratzen ez zen bitartean, asko maite dugu elkar. Askatzeko aukera guazu, Bai. Ez. Joseba, zer? Bai? Ezkutuko amodioek bidea motza izaten dute. Bai, Bueno, ezakit. Batzordekideok? Aupa! Iopa, bigarren komodina! Martxa gailuak ari dago, klaren damar eta komodina izarra eta Josebak, Oier Nagore 250, 382 komodin, Iker eta Joseba. Basiko gara, adiganok, talde bat agurtu beharko dugulako, zein da zuzena eta gero. Izar Joseba, zebuk erantzuten hasita lehenengo errondan. Maixa eta Isiarren abestiak dira. Ametsa, amets bat, oroitzak, iluntzean, sorginak, txanpomaten truke, bexamela eta pastela, ainurrun eta ainurbil, txokolatia, Iruñeko sugarra, emakumea jaio nintzen. Bexamela eta pastela. Ezimesteko. Oier Nagore. Amets bat. Alaitz eta maiderena. Iker eta Joseba. Emakumea jaio nintzen. Beste hit bat. Bai. Iluntzean. Guau, uraren ertzean. Txirularekin ikasi hau? Bai. Bai, za. Iker eta Joseba. Txokolatia. Ondo, Joseba, serio, bai. Ainurrun Joseba. eta Ainurbil. Solasin, fiskan. Iker, Joseba. Iruñeko sugarra. Zuzen. Izar eta Joseba. Sorginak. Azken erantzun zuzena. Bik, komodina dituzu, Bai. Komodina, bai. Amets batez, ametsa, bai, ametsa. Egun da berroita garpuntu. Antibora, ondo. Oier Nagore, eutxe aukerari, bigarren errondan, burusoilak dira. Esrek, Gru, Kailu, Hulk, Sintxan, Asteriz, Voldemort, Popeye, Krillin, Mortadelo, Charlie Brown. Voldemort. Bai. Iker Joseba. Kaiu. Bere ezaguarri nagusia. Izar Joseba. Shrek. Shrek. Oier Nagore. Gru. Bilaua, hori da. Iker Joseba. Krillin. 6 puntu, bekokian, ondo. Mortadelo. Oier Nagore. Popeye. Ez dago hilerik txan azpian? Popeyek. Bat. Ez dago. Azkena, Iker Joseba. Charlie Brown. Komodin barik. Bai. Snoopyren jabea. Ondo! Beste berroita mar! Hirugarren erronda erabaki horrean sartuko gara, Iker Joseba zebuk erantzuten hasita, Oscar sarietako kategoriak dira. Film onena, gidoilari onena, zuzendari onena, efektu berezi onenak, musikal onena, animaziozko film onena, casting zuzendari onena, dokumental onena, argazkigintza onena, soinu onena, gizonezko aktore onena.
Bai, film honena. Sari garrantzitsuena. Gizonezko aktore honena. Bai? Zuzendari honena. Azkena Nolanek irabazi du. Iker Joseba. Efektu erezi honenak. Hauek ere saritzen dira bai. Izaro Joseba. Dokumental honena. Oier Nagore. Musikal honena. Zarota Joseba triste, baina... Musika Ez da kantua kategoria bai, bat. musikal honena ez da kategoria. Iker Joseba. Argazkintza honena. Pasaren urtean Oppenheimer, garaile. Izaro Joseba. Bota bat? Soinu honena. Venga, rematatu. Komodina. Bai. Animazioari esker, hirugarren taula, 150. Eta marka joak honela geratu dira, 210 randoainen, 250 Etxarri Aronatz Diman, Donostia 850. Oierretan Nagore tamalez, bigarren saio izango bada, zuen azkena. Zer moduz? Ondo. Polita izan da, orain artekoa? Bai. Gauz arte itxi bai, aukera barik bai, tabletan, bai. Gero bizilaunak ere nahiko finaritu dira oro harreta. Bai, bai. Merez izan du oier esperientziak? Bai. Bai, zer gustatu zaizu? Zer gustatu zaizu horrela? Mimikaitea. Bai, bueno, hori libre da, hemendik kanpo ere egin dezakezue, Nagore zuere pozik? Bai. Ba gure, bai zuekin. Oierretan Nagore eskerrik asko, bikote. torziarren. Miluzen final erditan, Izaro eta Joseba, leku hartuta eroso. Bai. Erne bizilagun berria dituguta, Bai. Iker eta Joseba, erakustaldia. Bueno, lasai. Ni oso lasai. Bai. Igual ari zinen zure buruari, Joseba, lasai, Ze lasai. hotxetako zu Iker? Ondo, polita. Oso radiofoniku, Esan diaten noiz bai. Bai. Eta... Edo bikoiztailina edo. Ba, toki balima dago. Abestu oso gaizki. Bueno, ba, zu, bueno. bestea. Ez, benetan, Joseba. Benetan. Bai, dinot, Humphrey Bogart Bira. bikoizteko, bai, Mira. adibidez. Eskerrik asko. Ba igual, ondo legoke, bueno, puntu gehiago zuek. Alegia erantzuten lehenak andoa indarrak izango dira. Paso emango balio sokatirari Ikerrek? Esan ez, sokatirarakoaz. Vale. Venga, vale. Perfecto. Ja, zara ja. Sokatirara goaz. Hartu lekua, Humphrey Bogart, bai. Denbora. Ze proteina ezin du jan zeliakoa denak? Zer? Paso. Glutena. Ze zientziak aztertzen ditu astroak? Astronomiak. Ondo. Ze koloretako elastikoa jantzen dute bidasoa eskubaloi taldeko jokalariek? Urdina. Urdina eta horia da. Zein animalia agertzen da meninak kuadroan? Txakurra. Txakurra, ondo. Eta Joseba, zein da Europako ibairik luzeena? Ritz. Bolga da. Nola dute izena, Veneziako txalupek? Gondolak. Gondola. Zer herrialde da tzatziki, saltsaren jatorria? Grezia. Oso ondo. Zenbat da? Bat, gehi zazpi, gehi bi. 10. Ondo. Ze irakasgaitan ikasiko duzu nori nork erabiltzen? Euskeran. Bai. Zeintzuk dira alfabetatze euskalduntze koordinakundea elkartearen siglak? Aeka. Ondo. Zenbat dira Joselu anaiak? 2. 5 dira. Zein herri Gipuzkoarretan jaio zen Benito Lertxundi? Orio. Orion. Ze izkida berdea Googleen logoan? O. L. Zein gradu ikasi beharko duzu dermatologoa izateko? Dermatologia. Medikuntza ikasi behar duzu. Zenbat kilometro ditu maratoiak? 52. Bai. Ze ibaik zeharkatzen du Mendaro? Deba. Deba ibaiak. Zein da Tintinen lanbidea? Marinela. Kazetaria da. Ze izen ematen zitzaion antzinako Egiptoko erregeari? Emperadorea. Ez, faraoiak ziren. Zenbat kolore ditu Irlandako banderak? 3. Ai, denbora! Zare jazara hortxe! Harrapatu gaitu izen baina, zen moduz? Ondo. Bueno, Gaur finalik. Ez. Gaur descantxo. Baina eskantxa da beharrezkoa da. Hori da. Ondo, Izaro Joseba, badakizu ja ze pozik gauzen gu? Zuek azemen? Berdi. Urrengo miluzen? Eta zuek?
Berdin. Oso. Hombre, oso. Eska gehiago igual, Ai, hombre. Ondo... Urrengo miluzen ez utxik egin, Ez, ez. Hau bazue! Antibotik, gaur, minutera iritsi eta finalean dira, Joseba eta Iker. Ezta? Bai? Aurrerantzean jako harri jama bat, Jaskik ez da, jamre dogan, Josebaren talentu sekretua deskubritzek, oraindik ere? Ba, nik ere. Bai, Imitxoka eroglifikuek, hemen asko. Hori da, Bai. nire proba da. Finala ere zure proba, Joseba? A ber, Ondo legoke? nik uste berea gehiago, Bai. Sango nuke. Izan da deila biona, Hori da. asma ditzazuela galdera guztiak behar bezala eta irabaz ditzazuela gaur. Jokoan ditugun, Adi, 21.000 euro! Hau bai, Ni joango naiz, proposamenak luzatzen, negoziaketara bidean, zuek bai edo ez. Horezko kide ingo nazue? bai. Zuzenean, oso ondo da eskerrik asko. Luberriko zara batzordeko lagunak. Zein zamertzia? Ni prest, pixkanaka jetxi edo utziko daiazu erratza pasatzera joatzen. Ondo. Horezko kide nire, mi esker. Ederto, etxeko deialdia gurekin bat egiteko. Iker, Joseba, esaten da, miluzera gu ez, eta kuadrileko darak, zaku irabazten zuen afaltzen gu ez. Gu ere. Tipikue. Bai. Bai, Kasua da? Baita, baina biak harrik falta bat ingo Hori da. afaltzera zuzie bizok. Irabazten dugunetik zati bat, afari on bat, depende zer. Afarion bat, zakua irabazita danak be, bai. Ez. Ez. Beste guztia guretzat. Inugu momentutan ez da. Nora? Hori zakit. Lekuen bat? Diruan arabera, 20.000 euroekin, 20.000 eurokin? ondo. No da... Jatetxerik onena, urzula datorkizuena? Asador Etxebarri, ez? Hori da. Bai. Adibidez, Argintzoni jauna. joan beharko. Iker, Joseba, zeo zer badakite honek be? Michelin izarrak. Adi, zuek. Bi Michelin izar edo gehiago, hau asko da, Bi edo gehiago dituzten Euskal Herriko jatetxeak dira. Denbora. Azurmendi bai edo ez? Bai. Ondare bai. Etxebarri. Bai. Elkano. Bai. L'impertinent. Iwasaki. El molino de Urdaniz. Aquelarre. Bai. Aquelarre alda. Mugaritz. Bai. Amelia. Ez, ja, tens escuchar por eso. Chispa. Chispa. Iturria. Bai. Egiaztako egingo dugu, Iker Joseba. Bostakat. Hasi, aldaketak egiten. Esan dugu, aquelarre, no? Vale. Aguantan bat sartu. Venga, va. Hostia, bai ez dago? Zazpiakatx. Segi. Delegatu saltitugu. Hacemos esa. Zazpi, ez? Zazpi, ulako zazpi. Bai, egiaztatu badakizue, zerrein duzu, Bueno. Lau. Pues aldatzi dugu lau eta ja, saiatzen dugu jo. Ni uste dut. Ala, aldatu. Venga, elkano bai. El molino, ¿qué es? Hori da. Faltan guay. Eta bat gehiago. Eta txispa ez. Chispa es. Venga. Ez da. Hortxe. Iker Joseba. Urrezko galdera. Hostias. Auzo berean daude bi denbora. Auzo berea. Hamar segundo. Hori, jugatu. Despuesas. Venga. Zer? Galduta. Bai ezkero muan akelarre, bai?
Zubijanaren jatetxea. Zeleku ederra, 3 ditu honek. Zea gutxi. Amelia. Bai. Pablo Airaudo buru duen jatetxeak 2 ditu. Bai ez joan, bai. Ez ezkoremoan Iturria zuzena da? Michelin izar bakarra du Izabal familiaren jatetxeak. Txispa? Ez ezkoremoan? Tetsuro Maedaren jatetxea. Izar bakarra duenak. Ez ezkoremoan Iwasaki zuzena da? Eta izena sukaldariaren abizenetik, Tatsuya Iwasakiren jatetxe japoniarra baita, Michelin izarrik ez du. Zuen tabernan Iker 250 eurogaz? Jaten da? Bai, hamburgues asko. Bai, hori hau gazuek hartan, hamburguesak? Bokadilloak, albondigak. Ondo? Ni oso sale nahi. Ba, albondigak oso onak. Begira. Etxe berrira iritsiko gara? Justo. Bai ezkoremoan zuzena da? Kasualidad. Bai, munduko jatetxerik onenen zerrendan hortxe dago, goiko postuetan, baina izar bakarra du, Elkanok ere bai, Impertinent izenekoak ere izar bat, Mugaritzek, baditu, 2 Michelin izar noski, Azurmendi baiezkoan jarri behar genuen, 3 izarrekin, eta El Molino de Urdaniz, beste akatxetako bat, 2 izar baitituanak. Iker eta Joseba osondo, 250 euro. Azteko? Etorri, lehen egunien 250 euro eskuratu. Urrezko galdera. Auzo berean daude 2. Galdetu dugu. 1000 euro irabazteko aukera, Iker Joseba. Aukeren artean, Iturria, zuzena da? Etxebarrita Txispa, azteko San Juan auzoa. Iker, Joseba, penari bat ere, ondo, 250 euro irabazi ditugu, lehen biziko saioan. Ondo! Eitzi horri, babikote. Zuek, afaltzen, ba honegin.